Ez, gure esperientzia luzea da, luzea esan nahi dut, ez emaitzak lortzen luzea izan delako. Baizik, faseka, eta horrelako esperientzia gure kasuan mitzet argi ikusten dugu, gure konklusio hori da. Esperientzia horiek egunero elikatu behar dira, eta autoelikatzen joan behar da, bestela hil egiten dira. Beraz, gure esperientzia 70-ko hamarkadan hasi zen, garai hartan tokiko garapenari buruz inok ez zuen hitz egiten, zentralismo gutxoa zen. Baina bazen bailara bat, ba, Lea Ibarra, Lea Artibaiko eskualdaren barruan, bi azpi eskualde dira, bat Artibai arrebaren inguruan eta bestea Lea Ibaiaren inguruan. Bereziki Lea Arroa edo Lea Ibarra, herri txikiz osaturiz egon, edo dago, Lekeitio pixka bat handixeagoa, baina hori. Eta batez ere, ehuneko ehunean esan dezakegu iaia lehen sektoretik bizi zela. Bizi edo, garai hartan. Nekasaritza eta arrantzua. Bi sektore, erabat gainbera zeudenak, bere garaian gerra osteko biziraupen politika baten edo estrategia baten barruan baliagarri izan zitezkenak, baina bate jaten duen lekuan hamarre jaten dute eta horrelako egoera baten. Ondorioa, aurkitzen gara eskualde bat, erabat desorekatua, sektoreen arteko orekarik ez dago, lehen sektoreak 165 inguruko pisua zeukan, beraz, guztiz, gizarte azpigaratuen indikadore bat dugu, ez dago sektoren arteko orekarik, eta beraz, jendea kanpora doa, gaztea kanpora doaz, gazteak euren familiak erin kanpora doaz, eta emigrazio tasa ikaragarri batzu dauzkagu. Garai hartan, 70-ko hamarkada hortan, batzuk aurkitu ginen, baita ere, gure ikasketak amaitu ondoren eta horrelako dilema batekin, edo kanpora goaz eskualdeko gehienak bezala, edo hemen geratzea gara eta honi buelta emateko, ia eskualdea berregituratzeko, eskualdeari buelta emateko, egoerari buelta emateko zerbait egin dezakegun. Erabakia oso zaila zen, zeren eskualdean ez baitzegoen enplegurik bigarren sektorean eta lehen sektoretik aparte. Hala eta ere erabaki genuen geratzea. Esan genezake esperientzia honen astapenak hor ditugula. 70-ko hamarkada hortan, 3-4 gazte, kanpoan ikasketak egin ondoren, bueltatzen gara eta esaten du geratzen gara edo kanpora goaz. Eta hor, erabaki bat hartzen da eta horren inguruan, hasten gara, pixka bat buelta emateko pausuak ematen. Lehenengoko helmuga edo aurkitzen gara eskualde bategaz erabat desestrukturatu eta egotetik aparte emigrazio eta zakikareagriak izatetik aparte ez dago gazterik, ez dago ikaslerik, eskolak izten ari dira eta eskualde bailadosoa despoblatzen ari da. Baina eraberean eskualdean bertan ez dago horren kontzientziarik, ez dago horren keska edo kontzientziarik, era natural bezala hartzen da eskualdetik kanporako batia. Eta ez bakarrik hori, zenbaitentzat hori bere estatus sozialean, pixko bat polsu bat gora ematea bezala da, normala. Eskola desagertu dira, ja, ez dago merik, ez dago gazterik, eta orduen horren helmuak ziren, gure helmuak izan ziren, lehengota bat gure keskak, gure artean harremana sortu, eta gure keskak plazaratzea, gazteak antolatzea, Baiarako herrien arteko harremanak bideratzea, ze ez baitako herrien arteko harremanik. Egoaren kontzientzia kolektiboa lortzea, denik behar bada askotan azpimarratuko dut hau. Egoaren kontzientzia kolektiborik ez badago, eta autoestimu bat herrian bizi izaten jarraitzeko eta gure herrian jarraitzeko, oso zaila da ezer egitea. Nire ustez eta konbentzimentu osoz, esaten dut, limosnak ez du garapenik egingo. Dependentzia gehiago sortu baino.
Beraz, iniziatibak eta aurrera atera nahi hori, bizi nahi hori, erritik bertatik atera behar da, eta gero, klaro, antolatu, organizatu, jendea implikatu proiektu horretan. Beraz, abia puntua hori izan zen, eta siginan lehenengo diagnostiko alik eta zuzenen egiten eskualdearen inguruan. Eta horko konklusioak benetan negargarria dira. Populazioen gainbera etengabe ari da, gu zenbatu genituen herri txiki batzuk, hiru urtera edo horrela aktualizatzen genduen, ba, igual, 20 baserri ustu zirenak herri baten. Horrek dena esaten du. Eskola zerbitzuen gabezia, autoestimu falta ikaragarria, orduen, ondorioz, emigrazio tasa izugarriak. Adin piramidea erabat buruz bera dago, esango genuke garai hartan guk lehenengo egin genuen azterketa edo diagnostikoan, populazioa aktiboaren bataz besteko adina, 40 urte ingurutan zegoela. Hori da beste indikadore bat ikaragarria. Egoera larriaren kontzientzia kolektibarik ez zegoen eta Baiaroko herrien artean apenas zegoen harremanik. Zertarako hasten dugu, zergaitik galdera honeri, zergaitik gure esperientzia, zergaitik hasten dugu esperientzia hau. Ba, egoera hori, eskualde marginatu alboratu eta azpigaratuetan, ohikoa den gurpil zoroa nabaria zen. Jendea badoa, ezer ez dagoelako. Ezer ez dago, jendea badoelako. Kanpora doalako. Eta sarritan, inolako bueltari gabeko bidaian. Orduan, hori, gurpil hori apurtu beharra dago. Eta hausnarketa sakon batzuk egin beharra. Improvizaziorik ez gendu nahi, eta orduan bagenekien epe luzerako karrera, fondoko karrera izango zela, eta ondorioak erresultatuak ez genituela izango urte batetik bestera. Ez genuen nahi prensan ateratzeko argazkirik. Hau da, egin dugu hau, ekarri da ona multinazionaloa, zerbait egin dugu, eta hemen daukagu, nahi genuen bertatik bertarako garapenak, arlo guztietan, ze garapen ez da bakarrik enplegua sortzea. Eta indikadorea ez da bakarrik langabezia tasa. Langabezia tasa oso txikia izan daiteke poblazio edo jarduera aktiboan dagoen populazioa, ba, esan dugun adinarekin, eta urteak pasala, gero eta enplegu falta gutxiago, ze dena baitute, ja, zaharra baitira. Orduan, horrek indikadore hor borroka izugarria izan genuen, Bizkaiko Diputazio eta ze berai neurtzen zuten dena parametro horietan, langabeziaren parametroetan, eskualde horrek apenas du langabeziarik, beraz, zer behar duzuen. Orduen hori sortzeko zuldatik urteteko aukerak plazaratu, jendearen gana urbildu, jendearen autoestimua bultzatu, Baiararen zaretzea organizazio mailan, herrien artean ez dagoelako harremanik, eta zaretze hori lortu, eskolak eta zerbitzuak berreskuratzen saiatu, eta oso importantea izan zen garai hortan, noizbait etorreko ziren udal demokratikoari begira, udal politika, garapeniak udal politika diseinatu eta horiek bultzatzea, preste edukitzea. Hori oso, horren ondorioz, ba, lehenengo posuetariko bat izan zen, ba, herri-zerri lan egiteko main gurok eta bar, Aldea Ibarreko promozio taldeak deitutako kolektiboa. Hori izan zen oso fundamentala. Horre egiten baitziren hausnarketak, gero eta talde hori zabalagoa zen, eta ikusti genduen bezala, nahi genuen, ba, herritik herrirako hausnarketa izatea. Potentzial endogenoak alde nigeien erabiltzea. Aldizkari batzu sortzen dire, gure pentsaera, gure filosofio hau eta keskak plazaratzeko, mainguruak herri-zerri eta sektore eta arlo desberdinak jorratuz, formazio lana,
kooperatibismo eta ekonomia sozialaren inguruan, zer ikusteken duen, nahi eta nahi ez, etorkizunean, nahiz eta horretik garatu beharreko zenbait gauza bat egin nituen ere, arlo soziala, eskolak, mila gauza, autoestimua, ikusteken duen, sektoreen arteko oreka bat nahi eta ez beharko genuela. Eta beraz, oreka hori lortzeko, bigarren sektorean enplegua sortu beharko zela. Baina hori ez genduen egin nahi, ba alako enpresa handi bat edo multinazional bat ekarretan. Egin duen bertati bertarako ez genduen nahi, gaur bai eta bihar badoa. Hau da, bertan saretu egin duen. Baina kontraesan batzu bat zeuden, baina horretan ez zegoen tradizio industrialik, ia dena sortu behar zen. Eta hor, ba, estrategia batzu markatu ziren, ba, inguruko eskola, ingenieritza eskola, eskola profesionalekin eta abar, ba, gazte jendearen sentsibilitatea landuz bertan, bertatik bertarako enplegoa sortzeko. Baina hor, sortzen ziren baita ere kontraesan batzuk. Sortu genitxun lehenengo kooperatibak eta abar, non kokaturik ez zaukaten, lur industrialaren gabezia erabatekoa zen. Etxe bizitzak egiteko lur kalifikaturik ez zegoen, guzti horrei bueltan behar zizion. Lea Bailaroko herri guztien artean arauzuzia ero berriak egin behar izan genituen, guzti hori albidetzeko, eta etorri zen noiz baita, etorri zen baita ere, ba, lur industrialari buruzko hausnarketa. Nun, nola, zertarako, ze enpresa bultzatu behar dugu, nola bultzatuko ditugu bertatik bertarako enpresak, tradizio industrialarik ez duen eskualde batetan. Etor, jo behar izan genuen, baita ere eskualdean, orduan gutxi ginen, baina ikasi eta kanpora joan dako jendearekin, industrialanean ari zenarekin, hoiekin guztiekin foroak sortu, hausnarketa prozesua sortu, eta beraietako batzuk eskualderatu. Hori izan zen beste pausu bat. Eta gero, ja, udal demokratikoen ostean plangintza guzti hau udaletan sartzen saiatu ginen. Hausnarketa prozesu honetan gero eta jende gehiago genbiltzan, adin guztietakoak, eta beraz, jende hori udaletan sartu genduen, errikandidatura bultzatuz eta bar, eta nahi genuen, hausnarketa guzti hau eta plangintza guzti hau dela, irigintza arloan dela, etxe bizitza arloan dela, industria arloan dela, garapen sektore desberdin arloan, udal programetara eramatea. Eta udal programa horietatik gero beste erakunde batzuk sortzea eskualdea sadetzen zutenak. Gurean, importantea, oso importantea izan da, Leako udal mankomunezgoa. Ez da mankomunezgo tipiko bat, ba, sabor bilketa egin eta bi hiru zerbitzu emango dituena. Da, udal, da mankomunezgo integral bat, eta bere ardaz nagusia behar bada garapena da. Kakotxartean esan dezadan, ba, gero sortu genduen poligono industriala, oso importantea izan dena, lanpostu bakar bat eskaintzen etzen eskualde batetan lortu dugu ialareun enplegu izatea bigarren sektorean. Hori nola egiten da? Ba, asko implikatuta, erakundeak asko implikatuta, poligono hori non kokatu, lur industrialoen non kokatu debate importante izan zen, bai argi genukan kokapena izan behar zuela berez udalerri handi hauetan edo berez jendea erakartzen zuen eta enpleguan, eskolakan egiten bagenuen, ba, nahi eta nahi ez barne emigrazi bat sortuko zen eta desorekak. Beraz, hor barruan nahi izan zen ba, lur industrial hori ba, izatea herri txiki baten, anexio fortzatuenekin arrisku gehien zuenean, eta bar, eta argi genukan eskualdeko poligonoa izango zela. Beraz, nahiz eta kokatu herri txiki baten, herri hori bera, beretzat ezen izango poligon hori. Baizik, hortik eratortze ziren, ibi jardela, jarduera ekonomikin inguruko zer gadira, hori, momentu honetan, poligona dago herri txiki baten, gizauruan, berreun bizilagun dituen herri baten, eta berak baditzu gastu administratu batzuk poligon hori dela testela. Beraz, euneko gehitan barra, udal horrek eru baten du, ematen zaio, eta beste guztia
mankomunazgoari. Baina mankomunazgoak fondo basortzen du eta fondo hori erabat finalista da. Garapen edo proiektu berria bultzatu eta sortzeko. Hau da, lehen esan dudan elikadura, autoelikatze hori egiteko. Aholguneak, gure esperientziaren aholguneak, ba, eskualde periferiko izatea, komunikazioa espirituren gabezia nabaria, prozesu etengabe elikatu beharra, eta hau ez badorrela egiten, asko kostata lortutako guztia, ba oso erraz, eta ia, bat ere kostagabe galtzen da. Orduan, prozesua proiektu berriekin, gauza berriekin, elikatzen gaude momentu hori. Indarguneak, ba, eskualden marginatu izan eran, izaterakoan, ba, bizinai hori, kontzientzia hori, lortu dugun kontzientzia hori, tokiko garapenerako grina izatea, eta gure indarretan sinestea, nahita ez beharrezkoa dena. Eta ikasitakoa, ba, ikasitakoa nik uste dut oso importantea gure zamintzet. Norabide baten inguruan, hor esaten dana, indarrak biltzeko gaiden gizetalde kontzientziatu batek, inork gitxik espero dituen helburu utopikoak errealitate bihurtzeko gaitasuna dauka. Eta segitik esan dut utopikoak, ba, gehienetan, bai diputazioan eta zenbait tokitan, erotzat hartzen gintuztelako. Hori ez da posible, hor, ez dukuzu horrelakoren beharrik. Ja? Eta eman behar izan ziren, golpe ausartak, eta azkenean, ba, hori da, lortu dugu implikatzea, poligo industrial bat egitea, eskualden, eta horretabar. Hori da, ikasgaia, guretzako izan.